Ane! Uste dut normala dela urduri egotea nire lehenengo egunean. Ziur ondo joaten dela, ez daukat esperientzia asko eskolarekin, baina seguru ondo joaten dela. Ondo baino beto, ziur horrela izango dela, seguru dago. Daramat urte batzuk atzeratuta, baina ez da arrazia optimista ez izateko. Bakarrik aldut akademikoki hitz egiten, ikasten hobetu. Ondo hasten diren gauzek ondo jarritzen dute. Lasaiago, mesedez. Oso segina izango da lagun berriak egitea, baina zeina izango da nire tokia aurkitzea guztiak betidanik ezagutzen direlako. Eskolara jotea nire bizitzako ametsa da. Zer atera daiteke gaizki? Oh! Ez da dira izan, seinale txarra, mesedez. Zaiko maitea. Ane, esan dizutu motelago joateko. Barkatu, Maria. Ondo joan bar zaizu, janaria baino azkarragoa zara. Ez dit kezkatzen nire burua. Ondo doala uste dut. Eta sortarekin laizter gelakideen nibelera iritsiko naiz. Horrek ez dit kezkatzen. Badakizu ezer da kezkatzen idana? Nire kezka nagusiena. Ziur laizter esango diguzula. Ile gorri madarikatu hau, ikaragarri izugarri, eta gorrotu dudan ile gorri hau, nire bizitzaren gurutza da. Han Shirley Cuthbert, iradokitzen dizut beste kezka nagusi bat bilatzeko. Eta nire horreztak urruti ditut. Nire horreztak uste dut segurazki gogokoa izango nitzake da neska mutilentzat itxura hobeago izango banu. Ergelkeriak, arroput zalanta zela. La rosa bat ez balitz ederra izango inorez litzateke geldituko ura usaintzera. Gainera, ezin naiz izan horroputza eta itxusia. Nahikoa da, utzi ergelkeriak esaten. Ondo ibiliko zena eskolan, tontakriak esateri usten beriozu behintzat.